Ibon Salaberriakin gaude. Ibon Salaberria arkitektoa da, hiri planeamentuaz eta etxebizitza eskubideaz irakurketa propio eta interesgarria dauka, eta horri buruz jardungo dugu gaur. Ibon, etxebizitza eskubidea indarrean dago, etxebizitza eskubidea zela formulatu daiteke? Bai, formulatu beharko litzateke, gauza da egiten ez dela. Gaina etxebizitzaz hitz egiten dagunean beti badirudi edo etxebizitzaren arazoa edo eskubide hori beti gauza sektorial bezala ikusten dugu. Eta berriro aldarrikatu beharko litzakena da hiri eskubidea. Orain urte batzuk esaten zen hiri eskubide hori, ez? Hori formulatu zenean, 20. hamarkadako bukaera hortan, formulatu zen ikusten zalako hiriaren egiteko moduak azkenen zen norabide hartua zeukan, ez? Bai. Hau da, hiria egiteko moduek edo azkenean lurzoru legeek bultzatu duten hiri eredu honek, hau da, zonifikazioak eta batez ere azkenen garapen neoliberal honek edo pixkat pribatuen esku utzitako hiri garapenaren ereduak azkenen egin duena da sektorizatu hiriaren zati bakoitzaren arazoa edo funtzioa edo eskubidea. Horren aldarrikapenak, claro, sektorizatzen baditugu errezak dira, zaiak dira berreskuratzen eskubide horiek. Baldin eta ez badegu eskatzen benetan hiri eskubidea. Hiri eskubidea ez da bakoitzaren eskubidea duena hiria erabiltzeko edo etxebizitza egiteko. Beste gauza orokor batetaz ari da. Hau da, hiria egiteko lehenengo hiri egitearen eskumena publikoa dela, Bai. baldinetan gizarte batzutan bizi bagera, beraz ereduak bestelakoak izan behar dira. Bizi, lan egin, partekatu, afektu bat euki toki batei, memoria bat sortu. Hiri eskubiderako, hiri eskubidea edo hirirako eskubidearen eduki hori izango litzake. Bai, azkenean hiria ulertu behar dugu, hiria dela lehenengo hiri egoteko oinarri inmaterial bat dago. Gizartea dena, memoria dena, nondik gatozen, nora goazen, zen nolako politikak egiten ditugun espazio publikoan, nola partekatzen ditugun. Hori ez badago, hiririk ez dago. Azken urtetan, hiria eginda fisikoki bakarrik, gauzak, objektuak eginez, eta gaina horiei errendimendu bakarrik ekonomiko eta politikoa edo atera. Beraz, hiritarrak espulsatu dira hiriaren prozesutik. Horrek sortzen ditu, gaur egun dauzkagun arazoak, ez? Azkenen egin dezun lehenengo galdera horrek ez luke existitu behar. Bai. Hiri planifikazioak berak orduan, hor ikusten da, bere biziko importantzia daukala, logikoen bezala hiria egiten, baina zuk aipatzen duzun hiri inmaterial hori gauzatzen, ez? Argi dago, nik uste intentzionatua izan daitekela, edo gaizki pentsatu ezkero intentzionatua izan daitekela, gaur egun ulertzen dugun hiri hori hain fisikoa eta irudi batek sortzen du geure hiriaren ulermena. Eta aldiz beste guztia ez badago, fisikoa ez den guztia ez badago, argi dago hiririk ez dagoela. Azkenean, bueltatuz pixkat 70. hamarkadako zehabietara, orduan hasi ziren bere garaian, hasi ziren protestanteak egon ziren, kolektibo ezberdinak berriz aldarrikatuz hirien espazioen reapropiazioaz eta reapropiazioa esaten badegu da norbaitek apropiatu duelako, zeintzuk apropiatu dute hiria. Hori izango zen galdera, zeintzuk apropiatu dute hiria produzitzeko ahalmen hori.
garbi dago, ez? Azkenean gauden, bueno, sistema ekonomiko honek eduki duen garapena horrek egin du hiria, Bai. eta nontzako hiria. Nontzako ez da, garbi dago. Gaur egun nik uste gauden egoeraran gaina izan behar dugu kapazak gure nola esan gure erosotasun hortatik kanpo begiratzeko eta pixkat traizio egiteko geure posizioari eta pixkat desplazatuak dauden horien azalean jartzeko. Benetako hiria egin nahi badegu, pixkate gure egoerari traizio egin behar dugu eta haien azalean jarri. Argi dago ez dela bakarrik arkitektuen funtzioa hori, zuk esan zen guztien argian, eta arkitektuen ekarpena zen izan daiteke alde horretatik. Arkitektoak azkeneko urtetan edo azkenen historia batzuk kontatzen dute, arkitekturaren edo hirien historia kritiko batzuk kontatu dute. Badago autore bat, Beatriz Kolominak esaten du kritikoak modernitatetik orain arte izan direla reporteros de guerra. Hau da, kontatu dute interes baten ikuspegitik, ez? Beraz, arkitektoen ekarpen handiena da kritikoak izatea lehenengo. Hau da, ez bakarrik elite eta boteregintzako lan egitea baizik eta besten azalean baita jartzea. Azken urtetan bakarrik produkziora dedikatu badira asko eta asko, edo gutxienez haiek aiatzen zaizkigu begietara, irudien bitartez eta marketing prozesuen bitartez, gaur egun azaleratu behar diana da benetako gatazka. Eta kontraesan eta gatazka guzti horiek mahai gainean jarri hiria egiteko momentua. Bestela, lehen esan bezala, politikar erreal guzti horiek agerian jartzen ez baitugu hiria ez da lanona eta ez da hiri. Azkenen espazio guztia pribatuak dira, nahiz eta publikoak deitu privatizatuak daude, beraz ez dago hiri. Oso ondo, Ibon, mila esker. Zuri. Urrun arte.